Azken egunean 1723 PCR froga egin ondoren 105 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan. Bertzetik, tuterako adinekoendako egoitzan 16 kasu positibo agertu dira. Gobernuak ezarri du Nafarroko ikaslek lanaldi jarraitua izango dutela urritik aurrera koronavirusaren aurkako segurtasun protokoloaren parte gisa. Hezkuntza Departamentuak 57 milioi euro bideratuko ditu prebentzioko ezohiko jardueretarako eta errefortzurako hezkuntzaren kalitatea berma dadin datorren ikasturtean. Gobernuak Carlos Hirugarrenaren gurutzea eman die 5 pertsona eta entitateri Nafarroaren proiekzioan eta ospean laguntzeagatik. Txantreako urbanizazio lanak eta sareak berritzekoak zehazten ari dira Doneztebe, Lesaka eta Elo kaleetako banaketa berria oinezkoentzako egokiagoa. Batkakotx 9 milioi euroko aurrekontuarekin udalak Nafarroko gobernuak eta mankomunitateak ordainduko dituzte urte amaieran bukatuko diren lanak. Gorriz pintaturiko 2 bidegorri tarte estrenatuko ditu Iruñak Sanduzelaiko Juaristi doktorearen eta Txantreako Andre Maria Laguntzakoaren kaletako igarobide jasangarrietan. Nafarroak bizikletak konpontzeko eta mantentzeko laguntzak emango ditu lehen aldiz haien erabilera sustatu eta suspertzeko. Diru laguntza persona eta ibilgailu bakoitzeko gehienez 50 euroko izango da eta garraiobide osasungarri eta jasangarri horren erabilera bultzatu nahi dute. Nafarroko 6 ikuskizunek osatzen dute zer izana ala ez izan arte eszenikoen ziklo berria Baluarten. Nafarroko gobernuak eta Baluarte Fundazioak sustatu dituzte emanaldi horiek eta irailaren 13tik 26ra izanen dira. Hilabete honen 30ean egingo dute tritoiena laizterketa. Azken orduetan 105 kasu berri eman ditu ezagutzera Nafarroko gobernuko osasun departamentuak horietatik 16 tuterako adinekoen egoitza batean atzeman dira. Egoilar batek koronavirus sintomak azaldu zituen eta osasun departamentuaren protokoloak ezartzen duen bezala, egoitza osoko egoilar eta langilei PCR frogak egin zitzaien. 16 positibo atzeman ziren, horietatik 13 egoilarren artean eta soilik batek hain zuzen alarmak piztu zituen adineko personak zituen sintomak. Guztiak beste egoitza batetara eramanen dituzte isolatuta izateko. Nuestra Señora de Gracia egoitzan gertatu da, bertan egoilar taldeak taldeka isolatuta daude, burbuila antolakuntza ezarrita zuten beraz, ez da beste egoilarren artean kutsaketarik izan. Azken egunean 3 pertsona ospitaleratu dituzte Nafarroan eta uneotan 38 dira ospitalean ingresatuta diren koronavirus gaixoak, horietatik 8 zainketa intensiboetako unitatetan daude. Azken egunean 1723 PCR froga egin dira Nafarroan eta 106,2an atzeman dira kasu positiboak. Azkenik aipatu Nafarroko ospitalgunean ingresatuta zegoen 88 urteko emakume bat hil egin dela asteburuan koronavirusarekin. 10 egunen ondoren Nafarroak heriotza berri bat erregistratu du eta jadanik 5 dira uda honetako agerraldien ondorioz hil diren pertsonak. Izurritea hasi zenetik 533 nafarrek galdu dute bizia koronavirusarekin. Nafarroak modu presentzialean hasiko du ikasturtea eta ikastetxe guztiek beren ordutegia egokitu beharko dute lanaldi jarraitua ezartzeko urritik aurrera. Halaber, eskolaz kanpoko jarduera bertan behera geratuko dira, baina jangela zerbitzua mantenduko da egun guztietan. Jolastokietan taldeak bananduta izanen dira eta adin guztietako ikasleek musukoa eraman beharko dute soinean. Lehen hezkuntzako 5. mailatik aurrera baita ikasgela barruan ere. Hala azaldu du Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak Santos Indurain osasun kontseilariak lagunduta prentsaurrekoan. 2020-2021 ikasturte berrirako koronavirusaren aurrean diseinatutako protokoloa ezagutzera emateko. Carlos Jimenosek nabarmendu du ikasturtearen hasierarako baliabide eta langile errefortzu nabarmena eta esanguratsua gauzatuko dela. Hala, ikasturte hasieran, aurrikusitakoa baino 666 profesional berri gehiagorekin hasiko dutela adierazi du.
Jangela zerbitzuak 183 zaintzaile gehiago hartuko ditu eta ikastetxe publikoetan eta itunpekoetan garbiketa zerbitzua 4 milioitan indartuko da. Hezkuntza departamentuak 57 milioi euroko finantza prestasuna du, aurreikusitakoa baino handiagoa. Ikasgeletara itzultzeko protokoloa foru gobernuak garatutako kontingentzia plana oinarritzat hartuta diseinatu da. Plan horrek 4 egoera aurreikusten ditu. Egoera epidemiologikoaren eta ikastetxean egon daitezken positiboen arabera normaltasunetik itxierara eta hezkuntza komunitate osoaren ekarpena jaso ditu. APIMekin, zuzendarien elkartekin, Nafarroko Eskola Kontseiluarekin eta patronalarekin egindako bileren bidez. Ekarpen horien ondorioz, kontingentzia planari bigarren egoera mestizoa gehitu zaio. Lehen, bigarren eta hirugarren fasetako alderria jasotzen dituena. Irakasleen eta irakasle ez diren langileen eta ikasleen osasunaren segurtasuna bermatzeko eta ikasleen baldintza pedagogikoak bermatzeko. Jimeno kontseilariak azpimarratu duenez, Nafarroko gobernua beti egonda aurrez aurreko hezkuntza modalitatean eta Jaurlaritzak ikasleen enkitatea lantzeko duen bokazioa nabarmendu du, ezin delako herritarren prestakuntza aukera eten. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran Carlos Hirugarrenaren gurutzea 5 pertsona eta entitateri ematea erabaki du. Haien jarduera esparru zehatzetik foru komunitatearen garapen, proiekzio eta ospean egindako lan nabarmenarengatik. Zehazki foru dekretu bana onartuz, gobernuak hauek saritu ditu. Minbiziaren aurkako Espainiako elkartearen Nafarroko ordezkaritza, Maria Jose Calasanz Abintzako Zimako zuzendarikide zientifikoa, Gregorio Luri Medrano filosofo eta irakaslea, Ana Monreal Vidal industria ingenieria eta ekintzailea eta Patxi Salaberri Zaratiegi filologo eta irakaslea. Horrela gobernuak 1989an sortutako minbiziaren aurkako borrokan erreferentea eta lider izateagatik saritu du elkartea, gainera bere lan osagarria eta osasun administrazioarekin koordinatuak Nafarroko gizartearen babes eta aitorpen zabala du. Gainera gobernuak Maria Jose Calasanz Abintzanori ere eman dio saria une oro bere jarduera Nafarroko biztanle guztiei zabaltzeko inplikaturik egon delako, bai espezialisten eta ikasleen prestakuntzaren bitartez, bai leuzemiaren diagnostikoetan Nafarroko ospitaleko hematologia, onkologia eta anatomia patologiko zerbitzuekin lankidetzan arituz. Gregorio Luri Medranori dagokionez, pedagogiaren eta filosofiaren alorrean eginiko ibilbide nabarmena eta eskola publikoaren defensa irmoa nabarmendu ditu gobernuak. Ana Monreal Vidali dagokionez, gobernuak ekintzailetzaren, berrikuntzaren eta teknologien arloetan eginiko lan garrantzitsua azpimarratu du. Azkenik, Patxi Salaberri Zaratiegiren kasuan gobernuak hizkuntzalaritzaren arloan egin duen ikerketa lan zabala azpimarratu du. Nafarroko hizkeren bilketa eta analisia, Nafarroko fonoteka, euskal dialektika eta oikonimia etxean izenak bertze. Carlos Hirugarrena Zintzoren gurutzea 1987an sortu zuen foru gobernuak Nafarroko gizartearen aurrerabidean edo komunitatearen kanpoko proiekzioan ekarpen nabarmena egin duten pertsonei eta erakundei jende aurreko aintzatespena emateko. Sariak Nafarroko errege guztien artean bere jarrera baketsu eta adiskidetzaileagatik, kulturaren eta artearen alde eginiko ekimenengatik eta Europako gainerako kortekin bake eta adiskidetasun harremanak ezartzeagatik nabarmendu zen Carlos Hirugarrena Zintzoren izena hartzen du. Berrurbanizatzeko eta hornidura zein saneamendu sarea berritzeko lanen erdia egina dago jada Txantreako Mendigorria, Doneztebe, Lesaka, Elo eta Etxarri Aranazkaletan eta aurreikusitako epea bete eta urte amaierarako bukatuko direla uste dute. Iruñeko alkate Enrique Maiak eta udalbatzako kide batzuk bertan ingurune horretan ekainaz geroztik egiten ari diren obrak bisitatu dituzte eta jada bideen banaketa berria zehaztuta dagoen haietan oinezkoentzako toki gehiagorekin. Proiektuaren arabera espaloiak zabalduko dira, oinezkoen pasabide goratuak eginen dira, bideak asfaltatuko dira eta orain arte
fatxadetatik zijoazen eta begi bistan zeuden zerbitzuak lur azpitik eramateko kanalizazioak eraikiko dira. 1.948.530 euroko inbertsioa eginen da guztira. Iruñeko udalak, Nafarroko gobernuak, toki inbertsio planaren bidez eta Iruñerriko mankomunitateak ordainduta. Obrak ekainan hasi ziren Mendigorria kalean eta uztailan era mailakatuan proiektuak ukitzen dituen gainerako bideetako jarduketak egiten hasi ziren. Jarduketak gauzatu bitartean zenbait gorabehera izan dira. Nagusiki inguruneko merkataritza establezimenduetara sartzeko sarbidekin eta zirkulazioa etetearekin zerikusia dutenak. Doneztebe Lesaka, Elo eta Etxarriaranaz kaletakoa eten baita. Mendigorria kaleko lanagia amaituta daude, bidea asfaltatzea eta beste xehetasun batzuk besterik ez da falta. Doneztebe kalean espaloia jada hormigoitu dira, hortaz, saltokietara eta portaletara heltzeko sarbideak hobetu dira. Gainerako esku hartzekin jarraitu bitartean. Elo, Lesaka eta Etxarriaranaz kaletako obrak ere aurrera doaz. Mankomunitateak egiten dituen lanak, kolektoreak eta hornidura sareak, eta udalarenak espaloiak zabaltzea, galtzada estutzea eta hiri altzariak paratzea uztartuta. Halaber, disuasioko aparkaleku gisa gaitu da gertuko ingurune bat. Ezkaba kalean, hartara, konpentsatzeko jarduketak egin diren kaletan kendu diren hoiek. Sanduzelaiko Juaristi doktorearen kaleko eta Txantreako Andre Maria Laguntzakoaren kaleko igarobide jasangarrietan hasi dira itxura hartzen bidegorri berexi bi noranzkoko eta gorriz pintatuak, segurtasuna indartzeko neurri gisa eta kontuan hartuta gainera txirrindularien kolektiboen eskariak. Bi eremuetan jarraitzen dute berrurbanizazio lanek eta irailaren amaierarako amaituko direla aurreikusi da. Bi proiektu hoietan Iruñeko udala lanean ari da hiriko bi auzoetan bi igarobide jasangarri sortzeko, jarduketa taktiko edo leunen bidez. Inbertsio handirik eskatzen ez dutenak eta azkar egiten direnak. Bi esku hartzeak kilometro inguru luze duten bi bideetan egin dira. Aldaketak egin dira kalen sekzioan aparkalekuak berrantolatzeko, bi noranzkoko bidegorri berexia sortzeko eta gune berriak gaitzeko, hoietan, egonaldirako guneak eta gune berdeak egiteko herritarrek erabili eta disfrutatu ditzaten. Bidegorri gorrien tarteak ia guztiz amaiturik daude, seinalaztapen horizontala eta vertikala baino ez da falta. Obrak guztiz amaitzeko falta dira horrez gain hiri altzariekin eta lore zaintzalanekin loturiko alderdiak. Jarduketa hauek Go Green Iruña estrategiaren barnean sartzen dira. Estrategia horrek hiriak klima aldaketari aurre egiteko garatutako jarduketa guztiak hartzen ditu barne, eta datozen urteetarako jarduketa ildo berriak zedarritzen ditu, haiek gauzatzeko behar diren baliabideak, adierazleak eta jarraipen zein kontrol xedetarako bitartekoak baloratuz. Juaristi doktorearen kalean lanak ekainaren amaieran abiatu ziren, Sanduzelaiko eta Nafarroko etorbideen arteko tartean amaituta dago bidegorria eta seinalaztapen horizontala eta vertikala baino ez dira falta. Bidegorriaren paralelo doazen ilarako aparkalekoak ere prest daude. Txantreako Andre Maria Laguntzakoaren igarobide jasangarriaren hori ere obretan jarraitzen dute tarte ezberdinetan eta aurreikusitakoarekin bat. Irailaren amaieran bukatuko dituzte. Gaur egun hasieran Aita Adoain eta Imarkoain kalen artean, kale sekzio berria finkatu da ilarako aparkalekuekin, bidegorriarekin eta ibilgailu zirkulaziorako erraiarekin. Hurrengo tartean Iruñerria kaleraino galtzadazko bi aldetako aparkalekuak kendu dira eta petatxu lainei ekin diete, lehenengo Slurri geruza baino lehen. Bernat Etxepare ikastetxe publikoaren inguruan ere egin da petatxu lana asfalto gainazalean zoladuraren lehenengo geruza aplikatu baino lehen eta Subiza kalearen inguruan hasi dira esku hartzearen eremua garbitzen, aurrikusitako jarduketei heltzeko. Aldi berean, eduki ontziak lekuz aldatzeko lanak egin dira bai eta eskualdeko hiri garraioko autobus geltokiak birplanteatu ere.
Nafarroko gobernuak bizikleta konpontzeko eta mantentzeko 50.000 euroko deialdia onartzeko akordioa hartu du. Behin bakarrik jaso ahal izango den laguntza hori gehienez 50.000 eurokoa izango da persona eta ibilgailu bakoitzeko. Reaktibar Navarra, Nafarroa suspertu 2020-2023 planaren testu inguruan dator deialdia. Plan horretan mugikortasun, jasangarriaren eta motordun ibilgailu pribatuen ordezko garraiobideak sustatzearen alde egiten da. Kasu honetan, koronavirusaren krisiak agerian utzi du herritarrek gero eta interes handiago dutela bizikleta erabiltzeko, urruntze fisikoa bermatzeko aukera ematen duen ibilgailua den heinean. Urriko lehen egunetan eskatzen ahal izanen dira laguntza, konpontze eta mantentze lanak entitate laguntzaile gisa atxikitako tailer batean egin beharko dira eta honako lanengatik jasotzen ahal izanen da laguntza. Konponketez den bezain batean honakoak sartzen dira balaztak, heldulekuak eta diskoak, zapatak eta pastillak eta pintzak, aurreko urkila, errodamentuak, katea, pinoiak, platerak, atzeko aldagailua, aurreko desbideratzailea, aldagailuari edota desbideratzaileari eragiteko gailuak. Mantentze lanen artean berriz diru laguntza jasotzen ahal izanen da garbiketarako eta olioztatzeko, gurpilak zentratzeko eta erradioak doitzeko edo aldatzeko. Balaztak doitzea, zapatak aldatzea eta heldulekuak doitzea, pastillak aldatzea, diskoak eta purgatzea. Aldagailuak doitzea, aurrekoa desbideratzailea eta atzekoak. Torlojuak doitzea, aulkiak, potentzia eta direkzioa eta gurpilen itxiturak aztertzea. Gurpila zalak eta ganberak transmisioa eta zirgak eta estalkiak. Gainera barne hartuko dira ekipamenduak eta osagarriak, hala nola argia, txirrina eta loi babesa instalatzearekin zerikusia duten zenbait alderdi. Koronavirusa pandemian zehar herritarrek gero eta interes handiagoa agertu dute bizikleta erabiltzeko, aukerako bitartekoa baita beren garraioan behar izanak asetzeko hiriaren barneko leku aldatzeetan eta batzuetan hiri artekoetan ere. Bizikleta erabiltzea bateragarria da birusaren zabalkundea eragozteko distantzia fisiko uztearekin eta gainera, kutsadura eta CO2 isurpenak murrizten ditu. Zarata eta gune publikoen okupazioa gutxitzen ditu eta bizimodu osasungarria eta ariketa fisikoa dakartza. Laguntza deialdi honek bestalde ekonomia zirkularra sustatzen du erabiltzen ez diren bizikletak berriz erabiltzea eta berraktibatzea eraginez. Eta mesede egiten dio tokiko ekonomiari, bizikleten konponketa eta mantentze lanak egoitza soziala edo lantokia Nafarroan duten tailerretan egin daitezela sustatuz. Tailer horiek proiektuarekin bat egiten ahal izanen dute entitate laguntzaile gisa. Nafarroko gobernuak kultura zuzendaritza nagusiaren bidez eta Baluarte Fundazioak zer izan ala izan Nafarroko arte eszenikoen zikloa sustatu dute irailaren 13tik 26ra Baluarten. 6 ikuskizun nafar izango ditu eta emanaldietan antzerkiak, dantza, musika, pintura edo bideokrezioarekin bat egingo du. Nafarroko gobernuko kultura eta kirol departamentuak arte eszenikoetako kultura eragilekin egin dituen lan mailetatik sortu da programa hori, eta emaitza kalitatezko programazioa diseinatzea izan da. Topaketa horiek eragilekin pandemiak eragindako egoera aztertzeko hasi ziren eta hortik sortu dira horrelako programak eta zikloak, foru komunitateko kultur profesionalak suspertzeko. Emanaldi guztiak arratsaldeko 8 izango dira Baluarteko ganbara aretoan eta 200 ikusleentzako lekua egongo da. Ziklo honetako ikuskizunetarako sarrerek 8 euroko prezioa dute, 5 eurokoa gazte txartelaren titularren kasuan. Bestalde 40 euroko abonua ere eskainiko da 6 saioetarako, 25 gazte txartelarekin. Sarrerak eta abonuak www.baluarte.com webgunean edo Baluarteko lehiatilan daude salgai. Programa irailaren 13an hasiko da igandean, Estefania de Paz Asin taldearekin eta EO ikuskizunarekin, eta hilaren 17an ostegunean Laura La Iglesia konpainia profesionalarekin eta bere lana aitarekin jarraituko dute.
Irailaren 19an larunbatean Atikus teatro taldearen txanda izango da, En la Perrera obrarekin. Irailaren 23an berriz Arantxa Villanueva konpainia de dantza taldearen Las hijas de Bernarda antzeslanarekin. Zikloa irailaren 25an amaituko da ostiralean Akronika Produkziones Ados teatroaren Lloviendo ranas ikuskizunarekin eta hilaren 26an itxiko da Produkziones Maestrasen Loko de Satino lanaren eskutik. Hilabete honen 30ean egingo dute Tritoiena laizterketan. Urtero Bereain mendiaren oinetan antolatzen den laizterketa duela 3 hilabete egitekoa zen eta atzeratu zuten, baina jada badu data. Arbizuko kanpinetik hasiko da eta hainbat osasun neurri hartuko dituzte. Pandemia gora bera, Tritoiena mendiko laizterketak aurrera jarraitzen du data eta osasun neurriak moldatuta abuztuaren 30ean igandearekin izango da. Hasiera batean aurreikusitako datatik 3 hilabetera maiatzaren 31an egin behar baitzen. Ibilbidea aldatu egin dute Unanuko hirigunera ez sartzeko. 22 kilometro izango dira eta 1348 metroko desnibel positibo izango du. Abiapuntua eta helmuga Arbizuko kanpinean izango dira. Laizterketaren antolatzailea da dantzaleku sakanarekin batera Bereain mendiaren azpian. Laizterketa goizeko 9:30 hasiko da, kanpinera itzuli bat eman eta Hondatz aldera joango da. Ondoren, San Donato ermitara igoko da, probako punturik altuenera. Uharte Arakil mendatetik jaitsiko dira Arbizuko kanpinera itzultzeko. Hondatzetik irteeraren aurretik omenaldi txiki bat egingo diete osasun langilei osasun krisian egindako lanarengatik. Izen emateak igandera bitarten egin daitezke www.rocktesport.com webgunean eta prezioa 22 eurokoa da. Gehienez 200 korrikalari izango dira. Halaber, pilaketak saihesteko irtera mailakatua izango da eta ez da hornidurarik egongo. Gainera, maskara eraman beharko da laizterketan izan ezik.